Mundua gerraz beteta dagoen honetan erakusketa oso berezia inauguratzen dute Bergaran, hain zuzen ere Xanti Arrietaren Gernikak begiradak. Ulertuko duzue zergatik aipatu dizuedan gerren kontua, ikusi besterik ez dago, areto honetan zer dagoen, jendez lepo dago ere inauguraziorako. Xanti Arrieta erakusketa berezi honen artifize nagusia. Xanti, zer moduz joan da aurkezpena, beti urduritasun puntu batera izaten duzuelako artistak? Ni pentsatzen nuen urdura egongo nintzela, baina azkenian jartzen naiz pixka bat, ze jendia esaten zen, nervioso zaure, da azkenian pixka bat... Jendeak jartzen du nervioso bat, ezta? Bai, bueno, ja, nahiko plazatan sartuta da orduan, bueno, pentsatzen nuen, baina errezago izan da. Ados, baina artista askok, edo hobeto esan da, idazle askok gaur ikusi dute azken emaitza, ezta? Eren idatzi hori non doian kokatuta eta zerekin, zer esan dizute? Posi daudela, egian esan behar da. Ze hau da, lehenengo erakusketa, dani be, lehenengo aldiz ikusten dudala obra osua gela batian. Ze azkenian tailerra dira, da obrak joaten zanean bukatzen gordin behar duzula. Ze beste materialen artean buztina erabiltzen du, da orduan horre ja dana zikintzen du, ez? Eta gaur da, lehenengo erakusketa, da lehenengo aldiz obra osua ikusten dudala. Bueno, eta orokorrean transmititzen duena da ezin egona hipotentzia mundu honetan gaur egun bizi dugun hainbat eta hainbat egoeraren izugarrikeria, ez da? Bai, Ukrainiako gerra hasi zenean, da hasi genuen ikusten irudiak ez, umiak bazterretan, da pentsa nuen, hostia, berriro Gernika. Da galdera hori sortu zutzaidan. Zenba Gernika ote daudenez, da ari horretatik zinintzen tiratzen, da obra hau sortu da. Da obra hau ez da ukututa. Zer nire asmoa da urte batzuetan, erakusketa gehitzea, da obra gehitzea sortzea, da kolaboradore berriziak aurkitzea. Ze niretako izan da, izugarria, da hasi ginen pentsatzen ze kolaboradoriak edo, da beti zerrenda bat egiten duzu, ze pentsatzen duzu batzuk baiezkoa emango dutela, de beste batzuak ez. Inork ez du esan ez. Txema Ramirez de la Piztinarekin gaude, Xanti Arrietaren ostean erakusketa honen oinarria, konta iguzu, zelakoa izan da prozesua, ze erakusketa berezia dela esan du Xantik eta benetan begiratzen badugu eta buelta bat ematen badugu horrena konturatzen gara berehala. Bai, prozesu nik uste politia izan dela, gogoeta ez da erosoa. Esaten dugu, erakusketa hau maila batean deserosoa ere badela, zeren gerrak munduan badirela, baina gerra horien oinarrian zer dagoen, gerra horren zioa, gerra horren arrazoia zein den. Horretaz gogoeta egiteko nolabait bultzada egiten dugu edo gomitea egiten dugu. Eta hortik tiraka, inguratu gara, hainbat jende elkartu da ideia honetara, hor daude bertsolariak, Onintza, Enbeita, Nerea Ibarzabal, Amets Arzailuz, idazlea Castillo Suárez, poeta, Kirmen Uribe, hor dago baita ere Patxi Ibarzabal ezitzailea, hor dago baita ere Martxelo Otamendi, ustaketu bete mata gaztu zaidan, hor gaude, bakoitzak bere eremutik, bakoitzak bere ingurutik Inaute Lorrieta, jakina Inaute Lorrieta ere bai, kantagilea eta kantautorea. Egin du bere ekarpena, badakigu mundua ez dugula konponduko, baino gerrakin ez dugula amaituko, baino nahi duguna da gogoeta kritikoa piztu, barrura begira, barruak mugitu, gogoa eta bihotza unkitu eta batez ere gogoa piztu. Zer egin daiteken
eta seguru asko, bueno, gona etorrita, testuak irakurrita, bati baino gehiago hori piztuko zaio ideiaren bat, nolabait hainbeste munduan dauden hainbeste industrizien aurrean zerbait egin daitekela pentsatzeko. Hori da asmoa, hori da gogoa eta espero dezagun honekin lortzea. Patxi Barzabalekin gara orain, aztuen oroimena 1996 elkarteko kidea bera, eta hemen hitzartzean esan duen moduan, etxez etxe ibiltzen dira, hain zuzen ere jasotzen testigantzak, eta hori erreparazio ere bada, eta erakusketa hau ere bai neurri horretan, ez da? Bai, guretzako testigantzak jasoti oso importantie da, eta testigantza horretatik bakotxa kontetako dauken horrek egixe urtetan dau, eta bai bada modu bat, erreparazio bat eitzeko, ezta? Isilik egon behar izan dabe urte askotan, gerri edo gerrak bizi izan dituen jentiek, eta euron egixe memoria kolektibo hori eraikitzerako orduen, erreparazioko ariketa bada. Bueno, eman gozuen nuen paseotxo bat, erakusketa honetatik zer iruditu zaizu eta nun topatu duzu zuk egindako kolaborazioa, zezuk ere idatzi dituzu lerro batzu? Bai, testutxo bat gehitu dutzeu hor beste, aretoan beste aldi da gure eskultura multue, eta bizkaban nahi zen dugu transmitidu bai, zelan Gernika bombardatuen egun horretan, goizien munitxibar bombardatuen hor, bertako neska gazte bat eta ume bat bombardaketa horretan zauritu eta alkar zaindu biharri zeben, eta baitxe zelan pasetan dan bardine, gazan ondan bombardaketa baten, ez da, neskato bat gatu zan kotxien umezurtz, beran familiza dana tiroteo benien, ez da. Orduen nola nahi zen dugu pizka borobildu Gernika, dauezan Gernika danen memorian. Zapatak, pentsatzen dut gerran edo bombardaketaren batean edo galdutako zapatak irudikatu nahi zituela Xantik honekin. Maite, zu ere mentzara, zuk ere parte hartu duzu erakusketan, zer iruditu zaizu orokorrean? Bueno, egiz esan da erakusketa izugarri politxa, pentsako, eta ondio denpori hartu jot, lasai ikusteko, eta batez testuape irakurtzeko, baina oso zabala, adierazgarrixa, nik uste jasotzen da bela nahikoa elementu gogoeta bat eitzeko, ez da, azken baten honen helburua da artian bitxartez eta hainbat pertsonen ekarpenen bitxartez, hori, ze pentsaua emotia eta zeo zer eitzeko indarra hartzia. Bai, eta zuk ere unkitu gaituzu gaur hemen, idatzi dituzun lerroekin lehenengo eta gero gaur hemen egin duzun emanaldiarekin, alabarekin batera. Bai, Santik esan zuten, betxo, inaugurazioak eta aldixan, zeo zer esatia nahi bozu, eta, hoxe pentsauna pixka bat, lengua, gure amandriak eta pasau zeben, min guzti hori, oinguak inustartzia, ez da, ze azken baten, gazeta, ez, egoera, sufrimentu antzekoa di, azkenian, batez be, emakumien, amandre, horren min hori, adierazteko testua izan da, ezta? Eta, baitxa, mai gainean jartzeko, armak eitxia ez dela soluzioa. Eta armen bitxartez, gerrian bitxartez ez daula mundua hobetuko, ez da? Eta beste aukera batzu badarela, eta oso aktualidadian dauku gaixa, eta, ez da bai da, hori be, piztiak omeni dela, ez da? Armakin biharriaz beste zehozer ezin dauen, ez da? Beste aukerak ez dare, armak hiltzeko die. Bakia ez don diruakin pagatzen, justizia eta giza eskubidea bez, hori guria. Hoxe zure eta gure begiradia. Gertautakoak ahaztu barik, bakian betaurrekoa jantzitxa marrasten, hitzez, kantaz, bustin, burdinez narruz lantzen segiko duguna.
Ze hau da, lehenengo erakusketa, dani be, lehenengo aldiz ikusten dudala obra osua gela batian. Ze azkenian tailerra dira, da obrak joaten zanean bukatzen gordin behar duzula. Ze beste materialen artean buztina erabiltzen du, da orduan horre ja dana zikintzen du, ez? Eta gaur da, lehenengo erakusketa, da lehenengo aldiz obra osua ikusten dudala. Beharrezkoa dira Gernika, Gaza, Mariupol eta Tigray, Irai Bazabal, Bestolariak, misilez beti bide berbera marraztu, mila bide ikusi, mila Inbeitari, Marcelo Otamendiri, Kirmen Uriberi. Zezuek nire lenguzu. Y surgen las preguntas. De nuevo. Ahora, armagintza historia, ikusikatun, hitz egin behar dugu eta gogoeta egin behar dugu. Beste horretan, hainbat, kazetariok, esan genuen paseatzen handia, nola bai zen, bestiak bezala, eta bere egin zen Gernikan, eta bere kazetariako, iraitako zen korrekin.